Argiaren podcastak. Fidel Castro, Castroko langile komunista. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Ongitorri lagunok, Beandogiko beste programa batera. Ongitorri danori bate izan ezik. Bat izan ezik. Beti berdin esaten dela, baina kasu honetan biri izan ezik. Zatik? Bai, izarrek gu, baina plan hobea lotu duelako, gaur. Ze plan zeukon? Ja? Ez dakigu, baina plan nobea zan, ez? Bueno, gure gainetik dago. Gure gainetik izarra bakarrik. Buah. Pues kasu honetan... Izarrak eta... Bastante pire egin dago, ez? Berandu hilik, espaldixan. Esan bai. Torzu bai. Aldon guztietan. Zu bai. Nahi baino gutxiotan, baina bai. Bitutor bere ume bat jolas berriarekin bezalan. Ez da, saio honetan ja eskutartean duena aipatu dugun. Baina, venga, bota bertxo bat. Venga, bat. Motel pertsona gelduentzako hotela. Hostia, galdu nune, liburu honi buruz solasaldi aukitzen duten saioi, baina, bueno. Xabi Metalen txistegia. Beak eskatu zidan propaganda egiteko programa baten. Ja, bigarren programa goaz, propaganda egiten. Azken honek kirolarekin lotura dauka, Shad Minton, kirolari tristeen kirola. Hortako ingelesa jakin bea. Denakola dia, osea, itzokeiak modukoak, ez? Itz, okeiak. Zer hori. Garai bateko txio mugimendu bat. Ja, hori juntzan, Eta horri zen bezala, Bai, pentsatzen baietz, igual jarrituko du batzu, baina bai. Bueno, txistegia, Kikamon aldi zen nola zen? Txorakikeriak enditzen duen liburu bakarra. Bai. Zemo, saunan? Zauzko sauna hontan? Ondo. Bueno, ni fresko etorri nez, bainatu nez munduko putzurik haundienean, etorri aurretik. Ez gatz gehien daukana, ze badago beste bat gatz gehiago daukana, beste putzu bat. Palestinan? Ez, Mediterraneo da. Bai, baina gatz gehien duenatako bat zein da? Itxaso beltza. Eta beltza edo ia? Nik uste beltza. Beltza, Nik uste ez beltza. Bai, Nik uste baitz. Vale. Nire itzi oso humilean, baina seguru baietz. Ja. Bai, txiste beltz bat iten joan, baina... Hemen ez du, Palestinarekin lotua. Tor, kontuz, behin txiste arrazista bat egin zeuen. Ez arrazista da, guztu. Egin zeuen? Bai, eta ez gutzan ez errezan. Bai, iruzkin bat edo bai, botan. 2025ko otzaia edo martxoa. Gero fanginen lanita izar komentaien, ostia. Igual, berandu egizalbagun bigu hau espuko korregiten. Zetxo txoloa. Bai, bueno, grauta dau, Eta bainatu zaila Mediterranean. El Mediterraneo ez. Osa, kantauri, gure kantauri. Bai, gure kantauri, bai. Zer ondo. Bai, zimaz. Claro, uda heldu denez, oinatirare bai. Tango basako, busako, usako. Usako, bai. Uda ez da itxi ondion, Zapatuan. Horeta bat. Hori... Hostia, deitu hori ere badeu. Zer? Uda? Uda egora mentala da. Galduan eukaina, bai, hostia. Sentsazio bada. Bai, hasi. Hotza eta... Makrokontzertua bezala, sentsazio bada. Sentipena, bizipena. Makrokontzertua modan dago, ez? Izan nintzen, asteburuan, FM, 40. Ez esan. Bai, Nostalgia jota jontzina. Bai, nostalgiako ez dakitzen jota, bai. Nuno honzien ez, a ver, traduzio? Anoetan. Anoetako estadio. FM. Fermin. Bala, ez topio. Hostia, bai, horron zinen. Bai, aspaldiko partez, kontzertu batea, eta makrokontzertu batea zesanik ez. Lehenengo agian. Zegoen, jente asko? Bai, zenbat bildu ziren, 30 edo astekeri bat esten ez, uste 30 ziela. Oinatiko astetxean geixo junteen, 30. Eta, ze kritika, a ber? Ondo, nahi guztu zaiten. Bueno, sartu ginen justo Ferminerako, aurreko kantak eta grupuak eta ez genitu nentzun. Osa, aurreko berdin jotzen. Deskontrol eta hola zuden, euri langarra izun, da, gure ia 50 urtekin ez genen hor lau ordu euripean bustitzen zain. Bai, ni langarrakin gehatu naiz. Eta esan geno, pues azken momentu sartuko ga, por cierto, sartzeko kriston kaosa, hor
kritikatxoa. Kritika. Kritikatxoa. Nori? Gu pizten ganden. Jaurlaritzari. Antolakuntzari, bai, hor pixka gauz, eta gero ondo, kontzertu ondo, Jon Maia igozan, itziarritu Ez igozan. Baina. Betiko batzu, bai, gozia. Peio reparaz? Etzan igo, peio reparaz beste kontu batzu dugu. ETS? ETS estare, bulego estare. Bulego ez? Ez dut uste. Zatik ez ba. Ez, Igo enbiako zan, ustez? Bai. Joder, gaur egongo garaietan. Ja. Igual, ez Ez dako... dakit ze grupokin gozun uztarketa, bi hainbat belaunaldien artean, ez dakit. Urbizu zeon, Ferminen ondorengo mainstream bezala, pentsatzen dut. Eta urrengoa Jon Maia. Baina, bueno, Jon Maia beti erekoa, generazio guztiak. Urbizu zetan zebilen. Zertan, Urbizu? Pare bat kanta jozitun. Bai? Pare bat, o igual gehiago. Urbizu... Neguren bat, eta... Bale, orduan pixkat eskertierrak dienak igotzen dira Ferminekin eta zentroruntz doiazenak, ez? Horrek ez dira igotzen igual, oze? Zentrokoak dira, egoen aipatu dituzunak. Bai, Erparaz, adibidez. bulego eta, zintzen bestea? ETS. Zuk esan duzu, Nik ez du esan. Ez, bestea da hau. Peio reparaz. Claro, orduan... Igo, oza, lehenik eta behin. Espero dut inoiz... Oie, zentrokoa dia, markatu. Bai, ez, igual. Nik uste zentro komertzialekoa. Baina... Osa, Ipar Euskal Herriko zentro komertzial, Ikurriña askorekin. Bale. Osa, ez edo zein. Ja. Hombre, bintzet euskeraz hitz egiten dute, ez? Hori bai. Bai, eta naziogintzan alde egiten dute, ez? Nazioaren eraikuntzan bere aletxoa jartzen du, zetak. H Bilduko programa guztian ikuste puntuz puntu. Abesti bakoitzan puntu bat. Bai, utxora bera, bai. Jon Maiaren kontzertua bezala. Hostia, Jon Maiak segidilla, bai, botazun kabroiak. Neguren kontzertuaren, Ferminen kontzertuaren, hiru segidilla, etzan bate epikoa izan, Hori da bere, un txipen masiborako arma. Bai. Hordaka pres beti. Bueno, goia gure aurreritzik karri garen entzute Jon Maia, eta bueno, hortikan ere badu, baina. Karri behar dugu Jon ona, Bai. Bai, iritsiko da, noiz oitan, ez? Hemen emategu hostia partitze ditugula, baina maitasunetik, Bai. Buena, le. Beste leku batzutan hostia partitze dute, baina ez, maitasun gutxiagorekin, ez? Bai. Bai. Nezu ya sartu, edo nezu karajamoni epizkate... Karajamona, jodela. Jendiak hola ditzen dio. Gu gara jendearen hau txa. O komandantea, nebazu politiko kizizena. Komandantea. Kamarada, komandante. Oio militarra. Hori da. Ondo bil ginen. Ondo bil zinezten. Musikalki, dena ondo. Dena ondo. Bai. Ondo, musikalki, bai. Hasierako partea oso xamarra, hola, DAF, sound system... Hori ez, hor pixka gu beste, bai, eta hasi zenen benetako abestiak, musika hasi zanean, benetako musika, pues orduan ja ondo. Ni izan didate ondala Fermin fizikoki preparatzen. Bai, tipuak abroia oso ondo. Bai, hori, jentanako izan da. Beharko. Iru eta bi buteako. Bai. Eta atope fizikoki. Hasieratik bukaerara, egurrean. Pentanilo. Horrekoen, berrogei urte pasa ditugune, bakigu, abentura berrietan sartu behar gara, eta zigara garagardoa egiten. Hostia, zueke bai. Bai, garagardo artesanala. Mitiko. Eta lehenengo gauza izena asmatzea, klaro. Bai, bueno, horrek ez daka epika handirik. Baina gure gurua, dakiena, zekara, hosti ingo du. Izan gero, Fermin, no seke, eta ni ere egon nintzen. Bueno, ez. Anoetan, eta gutako batek esan zuen, anoetan egon zela, eta zure bai ala, egiten izan, bai, kortatu ikustera joan nintzen. Digo, Fermin, bueno, kortatu, ez? Hostia. Oio, mama. Hostia. Lehen lerroa, zegoen gaira. Jode. Eta Euskal Herria Jamaika klas kantatu zuena. Bai, eskualdonetakoa. Hostia, osea, revival, baina benetan. Osea, hoen dela 40 urte atzera, joan zanao, edo 30. Adibidez, da kantatu zuenean beste kantu batzuk behar zepentzen zuen. Alata kortatu zela? Osa, en plan, Euskal Herria Jamaika klas... Ba, ez zuen boltan darik emango nengo zen euripean, eta tira. Bai, arazo barik. Klar, euripean, ez zegoen zapaia. Klar, anuetan, ez dago zapaia ikor. Hostia. Pistan etzon zapai. Vale. Makro kontzertuak. Bai, Makrobentuak. Makrobentoak. Makro sarrerak. Zema balio zuen? Makro señola.
Ostra, igual 40 bai, 40 eurazo. Igual. Naiz akordatzen, kuadriako batek erosi zituen duela urte terdi, ordaindu genion bere garaia, baina nik esan nuke 40-ren bueltan inkluso gehiago. Pistan, bustitzen. Zenbat sinesten? Gutxi ora behiri? Anoeta osoan, esan dut, 25-tetik gora, 25-30 esate zuten, egi gehitxo iruditzen zait, baina... 30 bider 40. Milioi bat milioi berreun. Bai, milioi berreun urtean da. Berreun, gero anoeta lokatzea, hori dena, gero maromoak olak, garagardo latak sartzen eta aterkiak sartzen usten zituzten horiek. Ba, maromoak etzian oso maromoak. Hora, baina kobratuko zuten zerbait, ez? Bai, hori igual, bai. Eta garbitzaileak. Hori, ja. Eta teknikoak. Komun jartzaileak, eta bai. Eta zerbeza saltzen nahizianak motxilatxo batzuetatik, hori ikusi gabe neukan. Zartzen, bai. Motxila batzuetan. Zer ere arrestuko zuen, zer mendi gutxira Bruce Zipristinek ere jo behar du. 50-50 ingo zituzten gastuak. Haian gauza batzuk ingo zuen. Erdi bana. Beraz, garbi geratzen bezizkio, 800.000 musikari asko igo ziren, ez? Bakoitzari 1.000 eurapio. Bai? Fermina, eta... Zazpire... Hortik, ez? Poltxikora. Bueno, ostara, jo, bixi da bilorduan, Hombre, Ogei irabazten. nostalgiak ematen du. Rebaibalek, ere bai. Eta gero, karo, edade franja oso gona aukeratu du. Gutxo gora bera, 35-etik, 55, 60 urte bitartekoa, gizarte honetan, dirua pizkat. Bai, klase akomodatua. Ezin da ezer gaizki atera. Ja. Langile aristokrazia joan zineten, ez? Langile aristokratak zareten, ez? Bai. Bere burua, klase ertaineko tzat hartzen du jendea. Ja. Jo, Ba, sentitzen dut. Bai. Baina, horrekin ez da polemika handirik egon. Egia esan ez errekin ez dago polemikari, baina, Ez errekin eta danakin. Gara, hauekin, hauetan. Baina, beste makro gauzekin, bai, zer ikusi dugu zarean, ez? Bai. Entzungo dugu? Bai. Bai, mitoaroren asuntoa berriz ekarrita, pues, eske makrojaialdiak dira mitoaroa eta gaztetxetako kontzertua dira Iturengo inauteriak, esan nahi dut. Hori da movida, claro. Jendak esaten du, mitoaroak sustatzen ditu inauteri herrikoiak, eta egiten du kontrako, hartu eta desplazatu... Bai, zortzi urteko pertsona batek usteko du Iturengo ez dakize pertsonai dagoela Nafarroarenan eta ez Iturenen, esan nahi dut. Eske ez duzu, ateratzen zu bere kontestutik, bere ganatzen duzu gainera, eta usten duzu hor un pozo de decir que baina hostia, hau da super arraroa, ez? Pertsona honek egin nahiko balio benetan favore bat euskal kulturari edo euskerari jarriko luke bere eskaintzaren baitan zozer unibertsala, no sé qué, no sé cuantos. Eta ez luke bilakatuko euskera fetitxe folkloriko bat euskal mitologia erabiliz berak esango lukeen bezala, gero kobratzeko Zeitfestean no sé cuantos pavos. Bai, dela... Eta moten dela euskal kultura bat besten duen musikari bakarra, oi gauze bat, bakesan bat euskal musikari gabizen euskal momentuan musika egiten euskeraz, eta aportetan euskerari, seguramente. Eta albidetzen dutena publiko asko zabalago bati heltzea musika hori euskeraz, doainik, eta bar. Eta beste forma batzutan. Eta berak euskal kultura ezuen babestu, ezuelako babestu Raun Martikorena mendipuntan bideoipa grabatzen, kasi erortzeko, zegoenean, bera jarraitu zuen bere koreografiarekin. Bai, jendeak uste du behar dugula, pues Justin Bieber bat, eta bai, behar dugu nazioartean errespetatuak izateko, edo gure eskaintza kulturala, Euskal Herrikoa, gure herrikoa, zerbait garrantzitsua, eta hostia, pues begira, hemen badugu gure abanguardia kulturala ere. Estadioak betetzeko gai gara, hori da. Oso galbidera daraman diskurso bada. Gauza asko. Jo, densia da hundixa. Ez dakit inoiz egin diogu hemen publika, segurazki, podcast sozialistari. Bai, igual, noiz baiten, zuk ustot aipatu izan duzula. Bai, hemen biltzen garen artean agian Zuk bakarrik entzuten duzu. Ez que nik ez dut inoz entzun. Nik orain, deskobretu dut. Belarrijana. Hori da. Eta guk hemen euskeraz edo egiten diren
saio guztiei bokora gaiu eskaintzen diogu, ez da? Bai, horregon da, ez? Bueno, Euskainola bai, batetik, bai, zetakik kritikak bestetik, Euskaraz edo. 8 urteko umearen hona izan da, horrek ez dauka 8 urteko 8 seme urteko alabarik. umea, 8 urteko umea pentsatuko du, nola esan du, Ja. Nafarroarenan ateratzen dira laituren, nungo... Bai. Bai. Hoi, identifikatu ezen duza, horrekin? Ez bat ere, bat ere. Zatik? Umeari azaltzen diozu zer dan ikusten izena eta listo, ez? Ja. Etortzen bada Zumarraran izer dakit folklore jaialdian Kazakstango talde bat Zumarrako plazan jotzea, pues ez duzu badaki ume horrek hori ez dela bertakoa. Ja. Esplikatzen diozu. Ja. Hauen hortzu dira, pues hau eta hau, eta etorri dira hemendik eta handik. Ja, orduan, jente infantilizatu egin dute? Bueno, ez dakit zer egin duten, baina Ja. 8 urteko umeak ez ditzeko moduak eta moduak daude. Ostra, hor, atera zaizu zen... Bai, hori da, kritikatzen Aitatxo dago zena. jendeak bezala, dragoi bola ez jarri, no seke, sexista, machista, ez dakize violentzia. Joder, bai, ikusi zazumearekin eta jun bitartean gauzak esplikatzen, segunda zer ikusten dezun, ez? Aha. Jude. Bueno. Hostia, Hori da, bai, hor neukan sartuta horrela. Aitatxo eta txarrare. Eta orain beste gauza, eta orain besteak. Eskainolarena dago. Ondoren umearen apaituko dugu, ze badago. Es que zu melo bat ireki dozu, Osea, Bai. eta orduan zu pornografia igual semalabekin ikusi eta bilartean esplikau... Ikusiko dut, ikusten hasten dianean, pues zer gertatzen den. Hola. Bitartean. Jode, izuza aitatxuen abanguardia? Abanguardia, eta zea, hostia. Natul, aita natula. Natul, zakalduna. Zu gora digin zain beste pira hemendik. Zure semelabak esten. Esten, hori da. Joder. Oain, de hecho, nervioso nago ez naulako beraiekin. Adiós. Desiatzen dago ameteko. Desiatzen nago txea bueltauta ez ditzen jarraitzeko. Hombre, urretxun 40 gradutan plazan birume espitosorekin. Zer hobe. Hori edo zetakeko kontzertu bat ikustea juen, ez? Zetak zalantzari gabe. Bueno, bestetikan euskanolarena. Hor zeuden, era podcast sozialista, hor tope biltzen dira fuerte, lagunak fuerteki egiten. Zer, humorezkoa da edo da... Igual, humore toketxo bat baina nahiko serioki edo zela da? Formatua? Gazteek egindakoa denez, pues beti humore pixkat vale. badu, badute joera. Gu baino bastante serioagoa, ez? Azten direnean bai. Azten direnean serio baino bekainak juntatzen zezkie. Bakizu. Hor momentu batean ez dago grisetarako ez da zirrik ditut ni mino bat ere. Hor edo ja txiste edo soinuren bat. Hori ikusi gustau zait. Bai. Efektuena. Bai. Bide gehi dakate, asko gaztetxa. Baina. Igual, zentzu gure beste poloa, gu igual denbora guztiak gristan gabitz, eta beraiek igual gehiago posesionatzen dira, zela hildoa daukaten, guk ez dago ez hildo bat, ez lerro bat, ez ezer. Hori da. Guk ez dago hildorik, aile bai. Zentzu hortan bentaja bat daukate gure, baina bueno. Eta hildo horretan, pues hor juntatu dira, bi aurkezleak, bat musikaria da, gainera. Zeintatxesako hori? Ez, hori da, gonbidatua, eta gero... Beste bigote txoa daukan beste bat? Bai, hori da aurkezle bestea. Eta hori ze grupotakoa? Raperoa, ez? Zirikus edo, ziri, bai. Eta hori Martin Zirista, hau, zeana, Tatxas eta Borla, uste dut. Eta bestea da, Laura Betxuko hau. Bai. Taldea. Bai. J. Martinako bat aztutzen den izena. Ane. Ez, ne ustez ez. Izanen da. Ne ustez ez da, baina bueno. Leitza irutu zaite. Bai, orduan igual bai. Bueno, ari ziren, entzun da. Gero, pues, oizez, aldute bideotxoa eta bueno, batetik bestetik, hemen... Twitter gainera erori zaie, ez? Bai, Twitter aspaldi sartu gabeola Twitterreko diskusio batean, ja utzia bezala nuka, baina egia esan engantzatzen du, Engantzatzen du ikusle bezala, bai, zuriaz gehiagia sola etzaizun gai, bueno, neri bintzak gehiagia sola etzaidan gauz batak eta beste zer esaten duten gutxi gora bera. Ez, ostia, ez zaizula aixola, untxe bertan demostratu zu. Baina gero hori da, pues, distantzia batetik leitzea bateko eta besteko erantzuna guai da. Hola, zuri, hola, zuzutzen etzean gauza batekin, bai, hori erosoa da, ez? Hori da, erosoa da. Pertsonaliki ikutuko bazintu gaiak, esan ostia, baina hola, oso ona. Claro, zebereak esatute ez zutela gaztetak kriminalizatzerik nahi, bintzat zetak gustatzen zaion jendeari, jende mota hori. Eta Mitoaroko kontzertuare disfrutatzen duena. Zegina? Mitoaroa da, bere hortazken dira. Azken espektakuloa. Bai, hori, bek eta makro.
Eta ondo pasaba zenuten, pues oso ondo, baina beraiek seinalatu eta salatu nahi izan dutena, izan dela, batik bat elementu folklorikoen eta aldarrikapen nazional eta sozialen merkantilizazioa. Dago hitz gakoa. Baina, berdin dio. Porque azkenean Twitterren magia da, berdin da, zu zer egin nahi duzun. Norbaiten nahi badu ni bezala dragoi bola zitzegin, hor hasten da hitz egiten berea. Eta bukatuko du behar nahi duen terrenora eramaten diskusioa. Exactamente. Claro. Eta zen izan da horrengoan hostiaen panpinan gaia. Alegia nondi jaso dituzte? Eskainola gateik. Nabarmenki. Eskainola gateik? Bai, nik beste batzuk ere dauzkat. Nien ezinteu, eskainola indutela, bez? Guk ere ingo, nik pentsau beti igual guk ere ingo. Guk egiten du, bai. Nahi duzu gauzak batzuk erakurriko ditugola azkar baten, erantzunak, hau bideo da, zabaldu dutena hor. Eta batzuk, kritika merke samarra, ez da? Ekarpen bat, hori zin bat. Etxoin, ekarpen bastante merkea, ez? Bai, neko merkea, porque ez du esaten zergatik den merkea. Baina, bueno. Eta eskainola hauek nondik atea dira. Hor ja, azten da egiazko eskainola hauek nondik atea dira. Hori euskera alda. Horren entzun dugun audioara, ea euskera otetan. Segatik sartu dituzten beste hitz gaztelerak, ze lotxa. Fundamentori gabeko kritika. Badakizu zergatik kritikatzen duten bita oro, Thatchersek edo Borlasek ez dutelako sekulan Nafarroa arenan bitan edo eta junben urtan beteko. Gero inbidiarena ere aipatzen da. Inbidia, bai, hori da. Gainera zetakek euskeraz abesten du, eta Borlakek bakarrik edo baditu batzuk gazteleraz. Baina da Borlak. Martin baten taldea. Oin esan dugu? Thatchersekoa, daka beste bat. Baina kantu nema sozialiste egiko seguro. Horrekin konpensa binen da. Bai, seguro, urrunez, agian. Pero reparazek behintzat, elkarrizketetan ez du bi esalditik behin, erdarazko 12 hitz sartzen. Folkloren purutasuna bai, baina euskararena ez. Baina gauza bat, baina peio ez dugu respetatzen euskararen purutasuna, euskalkien egin dugu. Bueno, igual hori euskalki euskara da, ez? Baina puntuak emateitu horrek, ez? Bale. Segurazki. Bai, gatibu asesinetik, ez? Claro, hori da. Zetakik bere mitoran egiten den euskaren erabila folklorikoa kritikatzen saiatzen dira eta salaketa egiterakoan, pues es que un poco de decir no sé qué, no sé cuántos pavos, oye, seguramente, casi erortzeko. Jendea, minduta ez, jugularrera, zuzenian. Txil mafian garaietan bizi garaia, euskal purutasun hori, joan zen, txil mafian garaietan, beste ziklo lingüistikoa. Ez dakite euskaraz egiten, euskainola ez, eskerrik asko. Nazka darizue, munduko biztanle, españuelo kiratzak, españuelo, ez inoiz entzun, agian akatsa da, baina ondo geratzen da, hauek ez dakite ez da izan handik jotzen dien. Gaur egungo gazteriaren adibide bikaina. Hau ja da, boomer hor sartu dena eta nahiz buena zerbait zen. Euskera zerbait gaizki izan dutela? Ez jauna, ez duzu euskeraz egiten. Hori jendea esan dira. Hola, maia hortan. Bueno, ja. Bai, bueno, nire de pillo bada, dena dira rollo berekoak, baina gero de iru nire beziki gustatu zezki. Nei badaude batzu gustatu zezkidana, gero. Nik apuntu ditut iru hauek, gero bota. Bata, txin mafiako flako fonki. Iritziona Martin, kolega dira. Baina Euskal aldetik, nire partetik kantzelatuta zaude, baina segi iritziekin oso ondo ematen zaizu. Hori bera da, Atzamarra sartu, baina ondo, txinmafiako beti, ondo. Beste batek, beti berdin, feminismo guruza arrakazte izaten hasi zenien ere, kriston egurra eman zitzaion. Nik, ez dakit noiz eman zaion kriston egurra feminismo guruzari. Baina imaginatzen dute kolektiboki, bizkata, entolatuta. Bueno, hori izaten polemika ondiena dutekin elkartu zanien izango zala. Dut zaleak biziki amorratu zirela, baina hortik aurrera. Baina, hola ez. Hori izaten duenek eta jarretzen du. Bat irudu eskualdunok beti bazterrean egon behar dugula, arropa zarpaiarekin eta bigarren mailan. Hau da, gustatu zaina. Claro, euskaldunok, arropa... Zarpaia, txongoa, txustan zulos betiak, eta alako. Eta beste aldean, dago peio repara, ez? Bai, de repente txuriz jazten dela. Bueno, a ver, egitxe zen gaur egongo traperoak ere txuriz jazten dira, baina... Joder, aquí zuzimo pasta dago nor. Beste txuritaz, bueno, bai, egia esan hor, bai, kezke peio ere badukat
gaur egungo toke bat, txandalismo... Hombre, ondo esnartuta. Claro. Ja, ondo esnartuta, ez? Bai. Ja. Bai, txura, videoklipak... Bai, dena dago hor, oso ondo pentsatua, mugituta, ze multinazional dagoen atzian, da hori dena. Zein? Bueno, hor dago, zein da buena, kontzertu... Black Rock. Ez, joder. Lasturrez. Lasturrena zalda hauen, joder, oso polita da. Ni ja naztuiten naiz mundu hori, porque gira zan... Oso polita zein da. Hori da beste bat. Zein da oso polita. Baina, bueno, egia zan... Oso polita da, programa... Ni kontrolatzen dut burguesia kontzeptu bezala, baina gero konkretuki ez dakit jatarizatzen. Zein hosti da burguesia hori? Bueno, kontrolatzen dituzten, da gero kistan makor joialdiak kontrolatzen dituzten bai, ez bakarrik berarentzat, baizik eta beste batzuk ere bai. Ja. Osea, dira musikari eta musika industriaren parte. Biak eta. Bai. Que bueno, pues oize, baitu, bejon dira. Eta gero, amaitzeko, ez da bai dago sortzen dienean beti sartu nahi du tartean norbaitek pentsatzen duena bakea jartzera doala eta baina fundamentu handiz. Jakina, normalian dira buruzoiak eta 50 pikotik gora. Koldo Tegitovich. Koldo Tegitovich, Sandu da elkarrizketena. Hostia, fitxautuz. Ondotor, banekin hori apuntatuko zen bazu. Honez, esan du, a ver, ez honek bere erantzunez eta punto barli. Jendea maia hortan, eskainola, puto asko, nola zabitza, eta ari honetan aurkituko duzu nire jarrera argudiatuta, kulturaren eskuspegitik abiatuta, ez da honetan lagungarria izango delakoan. Eta bidali du Martin Ziarrusta delako baten ari bat. Ez, Ziarrusta da hoetako bat egin duna, bai. Saioan. Bai, bala, hostia, horregatik bera dago hor. Ba, hoxe. Hor da biltzara danak bueltan. Martin Ziarrusta, el otro, el Mikel Aion, dauket nik hemen apuntautan. Twitter eta kakao boldeak, ez? Bai, ne gustau zait. Klasiko bat. Bai. Horre Jose Miel, hau ere famosua da. Parandiran, hori galdetu du berak. Noiz bihurtu genituen tabernako elkarrezketa txatxuak podcast, eta Ane Lindanek erantzun. Ane Lindanek. Gizonek egindako podcastak existitzen direnetik. Ostia. Hori, bete-betean. Ostia, guri. Bete-betean. Hor, bai, horre esan ostia, igual, bai, pixkatu gitzen hau. Erantzun honek. Bueno, gainontzekoan, bai. Hori. Horre esan den, bai, kauen dio, pues hau igual pixkat bai. Joder, baina hor, a ver, guk ardura maila badaukago, baina gure entzulea badukate ardura, zer egiten zuten tabernako izketaldiak. Por cierto, tabernako izketaldiak terminu atzai gustatzen. Pixka da mespretxatzea o gutxiestea tabernako elkarrezketak, ez? Ostia, ze nune oten diaba elkarrezketa sanota supersakon eta jolas parketan. Eta terapietan. Kontzertuan, terapietan, irakurle klubetan, nun. Terapietan, bueno, pues hor, izan daiteke. Bueno, baina oso bideratu. Baina, bueno, gaur egun desjabetuak egia da, batez ere tabernan elkartzen diala. Gaur egun edo atzo egun. Zati, gaur egun ja gimnasio teniko legio, baina, bueno, bara onartzen dut zure kritika. Bueno, eta, bueno, ze gizonezko podcasten asuntuagatik, zer? Bai, zer. Ez que nik ez da kontrolatzen podcast mundu egia zen. Osa, podcast ontatik... Bidazka, eta ez du kontrolatzen. Podcast ontatik... Eguneko 25 entzuten dugu, oin grabatzen gabitzen dugu. Osa, eguneko 75, hemen parte hartzen dauen eguneko 75, ez dugu entzuten programa, hortik hasiko gara. Ez dugula autoentzuten. Hori da, ez gara autoentzuten, eta hetero nik oraindik gutxiago, nik ez dut hetero entzuten. Bueno, bai, podcast bat entzutetu. Eta beste podcastan zertzate gizon emakume danak? Bitarik, irutarik, lautarik? Mixtura badau gizonak gehiago. Hemen bezala. Guztiok sortzio igual guztira, ez da pixkat oso, baina da, ez da guztiok elkar, ez da pixkatola. Olgetan benetan, Olgetan benetan, hobe. Hori da. Ba, hori da gau maia. Bai, herri kolonizatua garela, ipatzen du beste batek. Baitu, bai, hori, ostras. Zergatik hori. Ba, gaztela esartu zelako. Hori ba, eta hori da, kolonizazioaren ondorio zuzena. Gero erronka bat zabaldu dut, ez? Belarri janako hauek Twitterrez 1000 like edo datxegit jarri dute ironiaz. Txioni eta urrengo saioa erabat Euskara Garbian grabatuko dugu. Eta jendeak erantzun Euskara Garbian Euskaraz izango dala. Eta hortikan ere... Blaka. Eta euskera eta bat. Euskaraz edo ez euskaraz. Horea.
Orduan guk hemen ez du euskera ziren, nire palo, bello, esan duten. Bello. Egongo da bakarren bat apuntatzen noain esaten izan. Seguru. Hombre, nik uste dut bakula hoeketzeko... Tartea. Bai, adibidez, paloa makillaren gatik ere ez. Esan da. Ez. Zer? Meaz, esan ingeles ez da inork ez dizu zer esango. Ja. Eta nola da nire palo. Nire fly. En fin, hau da Gure drama. Gure herria. Ilargia seinalatu, eta atzamarraren askazeradako koloreari erreparatu, noski, nola kritikatuko zu musika industria, erderazko hitz batzu sartuta. Hori onartezina da hemen eta Finlandian. Hori zin da egin. Eta meia gazte batzuk. Baina, hori aparte utzita, argudioak, sendoak. Bueno, hori eztabaida interesgarri da, baina eske honek ja gainditzen du eztabaida. Hori nire ustez, da sekutrea garen. Mesedez. A ber, egin dezakegu euskararen kalitateaz eta hori dena. Ja, nik horre ez dago diritzi garbirik. Zerrekin euskararen kalitateak. Bai, nik ez dakit. Bueno, behin, hemen izan genuen buruz buruko bat, Hanka Lurrineko jendeakin. Baitu horrez neon horrek epiperri nun. Zuek. Zure, bigarren podcastaren aurrekaria zenarekin. Bai. Haiek euskara naturala egiten zutelako, eta guk ez. Horretik izan zen zuen da gatazka? beste liga bat. Haientzat hau izango da, pues ez dakit, Murziako batzukin elkartzea bezala. Oso, Hanka Lurrinekoen inguruan zabitz hitz egiten. Bai. Eta eurak zuekin azarretu ziren horregatik? Bai, arrazista identitario horiek, esatezu, miel eta... Bai, miel eta ogro eta mamo. Bai, Mamo izi zegoen, hori salbatuko dugu, Vale. Flipatuko zuten hau entzun eta ze pentsatuko zuten. Bueno. Ni dakiten batek, agian buruz aportuko zuen bere iarria. Altxa, baldin badaka iarririk gure horrek. Baina, zela bi. Baina gero jente hau txilmafia zale izan da, bai, Ogro txilmafia zale amorratu esan. Hasi zen txandala erabiltzen. Txilmafia hasi zenean ja pixka bat zona hartzen. Eta bigotetxo hitzen eta horrela. Horregatik, txilmafiaren gatik. Ez kasualia ez. Beako izaten zuen. Ni hau txilmafia eta bere 60 urtekin. Bere alde. Txandala jartzen hasi eta bigotetxo. Puntua bere alde. Jakin behar dago kitzen. Jakin izan zuen. Eta hizkuntzarekin beti penetan eta sufritzen egon beharrean, pixkatere gozatzen jakin behar da. Bestei atzamarra sartu beharrean begian, ez? Naiz, eta nik hartzen dut, alako batan batzutan entzuten duen, ez dut, askatu zaitez, eta itzegin erderaz, ez? Zuzenian, da, lasaia hobiliko, eta etenga, bakutza egite zara nahi du, nahi. Sí. Hor dago beste eztabaida hilo bat, dauela polo baten, jentea zan dauena, igual, ondo euskaraz hitz egiten ez dutenak, baina beti saiatzean alde bezala, eta berdin da testu ingurutan, baina saiatu euskaraz egiten, ez? Hori da, polo bat, eta ni polo hori da oso arriskutsua, ni behin ekarri nuen parega pertsona hitzaldi bat emuta oinatia, eta kulturetxekoak esan zidan, inoiz egon zen, hitzaldirik txarrena. Ideia simple bat esateko 5 minutu behar zituzten. Jentea publikoan galdezka, aber zeinek antolatu duen, baina azarre antolatzaileekiko. Eta zian, 2 pertsona intentzio oso honekin, euskaraz hitz egiten. Baina komunikazio aldetik... Horreka bat egon biako da, ez? Ez dakit. Bueno, hauei eta gazte askori oroar ulertzen zaie, ez da? Ego aldeko baldin bazara. Euskal Herriko bazara... Niko ez dakit zer den hori izatea. Zela nahi zen? Bilatu beste referentzia batzu, ez duzu erdia ulertuko. Ez? Ez? Ja, ez que guk... Que pasa pavo? Zer moduz? Baina igual ez dute eraten, igual gehiago egoaldetik guk iparraldetik gainbeste eraten ez dugun bezala, berek igual gehiago eta orduan gehiago... Baina hori deneko tristea. Egoaldetik edan erderaz. Ez? Haientzako horrexagoa dala gure kodeak zehatzea, ez? Ulertzea hori eperrek esatezun argiaren azken elkarrezketan, ez? Kako txartean, hori nire hitzekin ez ezagutza handia daukagula egoaldetarrok iparraldeko errealitate panoramaz, iparraldekoek. Gutaz baino? Euskal munduaz, bi euskal munduak, eta...
Zentzu dago zatik. Gehiago gara, hori azteko. Sorkuntza handiagoa dago gehiago garen nenean. Asunto geografiko, demografiko, politiko kontua dala, supongo, ez dakit. Hori dena. Eta gehiago. Bueno, oso ondo. Ez da bai da balio izan badute YouTube berriro azaleratzeko. Hori da. Eta jende horre guztia, hortik bideratzen badu bere gorrotua. Osa, barruan daraman hori, agian gero kalean lasaiago biriko da. Terapia fati baino bastante merkeo da gaina. Ez? Ez dakit. En fin. Bueno. Ja, kendu gainetik hori. Eukeko ez sucedidon bat kontatzeko edo ez, Kevin? Aurreko asteguan nintzen azpi fluvialean, azpi fluvialean kontrako akampada bat egon zen. Bilboko itxasarradaren azpeitik inbideo autobia bat, 3 kilometrotakoa, ez? Bai. Nundin ora? Tunel. Getxo eta Leioa... Getxo eta Leioa artean, Getxo eta Leioa banatzen duen Ibarra, ezta? Ara, zer? Beste numeten izangoa. Urbil baina ez hor batetik uste izango. A ver, gauza bat, zure tonuatik igartzu zehoz esto jala ondo. Ja. Segizki? Ba, esango nuke baiet. Zatik. Ni Leioan bizi izan nintzen 4-5 urtez eta hortik Getxora azpi fluviala eta tunela eta... Ez, nabil esaten, muturua nun dagoen. Muturua dago, Getxo eta Leioaren mugan. Bale, oso ondo. Hori. Bai. Getxoen auzoa Romo dala, Romito. Hor dago mutur bat, eta beste muturra Portugalete eta beste... Eskorbuton zona hori. Bai. Hor nintzen, eta... Hortik... Bakarkat informazioa. Adibidez... Kontra zaude, ez da? Kontra zaude Ibarra azpitik zulatzea. Oso kontra, nago? Baina gehiago daude kontra, gero ateratzen denean, ez? Sortzen duna. Ez? Nola ateratzen denean. Gero, azpiti pasatzen da, baina gero ateratzen da 2 muturretatik. Bai, komeni da gaina, ateratzea. Bai, komeni. Batez ere sartu alizateko. Baina ateratzen denean, depende non ateratzen den, ere movida sortzitu, ez? Bai. Adiz eskola baten alboan dagoela. Bai, eskola baten alboan, bai. Parke... Artaza parkearen zati bat janingo du. Gero egia da bai, zabaldu dutela olako triptiko bat bezala, ez dela triptikoa, baina zatik ez dira 3 zati, gehiago dira, buzenatu dute. Eta hor Artaza parkean egingo dutela putzu bat, anfibiontzat. Bai, eta beste landare bat dagoela babestuta bebai hori laguntzeko. Bai. Hori da, burruka horietako bat, konfluentzia politiko xelebreak ematen dira. Hor dago Mugimendu Sozialista, aliatuta Ezker Abertzaleko jendearekin, eta PP-koekin. Osa, 3 horiek... Baina akampadan, ez? Akampadan, MS eta Ezker Abertzaleko, bai, PP-koak ez. Nastuta. Iturgaiz eta Fernando ez ditut ikusten hor... Ketxua baten azpian. Lozako aiate digo. Baina, bazuden, Ezker Abertzaleko jentia bazuden. Baina, ez kupulakoak ez, baizik eta basekoak, baseko jentea. Batez ere hor eramaten Zukaloriko peña... Konfluentziarako... Bai, aproposa dira. Zaira, eta hola... Bai. Hildo markatua, baina... Eta aldugukoak eta hola ere, bai, ongo zian. Ni daki dela ez. Podemos. Gero zeuden agropunkak. Horretarako egon behar da, ez? Norbait. Ongote da Bizkaian, ez? Bizkaiko zonalde horretan. Ni Zukar horiak jentearekin ibili nintzen pixka tertulian aber ze perfil zegoen, eta pixka bat hori, jente hori, gero agropunkak, agropunka, euran krestetxuekin eta hola, ez? Agropunke ikentzen badiezolako kanpaldiak, ze eitu be? Ze eitu be? Ez da hortuan lana, o ez da bai, txakurra zaindu, ez da Txakurrak, bai. Ez da labekoak zeuden sinadurak biltzen. Agropunkak zeuden simbolo anarkistak eta saltzen, hola partxeak eta hola. Eta gero MS-koak zeuden liburuak saltzen. Bakutza berean, kasu aldatu, Bai, ez, bakutza berean. Eta gero auzokideak zian, gente... Normala? Bai, normala, sanoa, apolitikoa. Jola zerrikoiak, ez, antolatu, eta barritxo batzuk, eta txisteak egin, eta hola. Bai, pixkatola. Oso polita. Bai, ez dago gauza askoz gehiago esateko. Bai, gero hor dago, etzen joan ona, baina pertsonaia bat deitzen diote Che Guevara burgesa. Eta Che Guevara burgesa da, ezkeka hor ondoko auzoa da bastante pijoa.
Orduan, berez Pepe hasieran alde jarri zen, subfluvialaren alde, eta ikusita gero auzo pijo horretan kontra jarri ziren, eta orduan gero Pepe kontra jarri zen. Eta hor, mugimendu horretan, zukar oso horiako esan da, oso jente xelebra bezala dela, jente bat atzen inuz ez duela parte hartu politikoa den ezertan, eta oina zidela mobilizatzen, eta orduan, hor, asamblak eta egituztuenean, gauza xeleberra pasatzen dela, eta hor, omen dago, Che Guevara burgesa deitzen dioten lider autoproklamatu bat, daukala WhatsApp talde bat, 70 pertsona. Gizonezko... Bai, hombre. Eta, zimaz, hola, beak pixka manejatzen duela hor, kotarroa, eta, olako kontuak esan ziren. Eta nola da prozesua? Subfluviala... Ez dakit, aurrera da, oraingoz, ez dakit nola dagoen. Kanpaldi hau egin zen, eta ez zuten ezer egin kanpaldi honen kontra. Eusko Jaurlaritzak. Eusko Jaurlaritza hori zeinen... Berdina dira. Ja, bai. Batean zen besten. Bastante ondo pentsatuta, zerbait egiten bazuten, hor dago arriskua jente gehiago mobilizatzeko. Orduan, bakean utzi zituzten, eta ez da. Bai. Espainiako lehen astronautaren sortzaile izan den herri hau, Carrero Blanco horrengatik, tope jarretzen du, Zer? Hori, emendako adibide bat, borrokan, baina nik beste bat aipatu nahiko nuke lehen zuke epedutako gai batekin lotura eginda. Amaiur defendatu zituzten gudariak. Uste badakin ondik zozen, Amaiur liburuak, Lucio Urtubia, Che Guevara, zebrireia gurea zan, ez burguesa, bestea. Bai, bestea. Argala, Josein Etxeberria, salako... Eze aska hori handitzen jarraitzen du. Osea, katea, ez da eten. Zer dago, profeta aktual bat? Profeta ez borrokalariak. Izenik gabeko gainera. Eta zergatik jarraitzen du, gaur egun batemat deskubritu duzu? Ez deskubritu ez, hemen aipatu izan dugu, baina orain aldarrikatu behar da irabazi dutelako. Osea, Argentina baldin badakate Plaza de Mayoko amak, gudazkao, zintu dazkao... Hauek, debako baina horiek esan dezu, borroka nola da, irabazi dute gerra, baina borroka nola da. Irabazien dugu. Irabazien dugu. Zei espiko aurrek, egunean ordu betez bakarrik altzuten egon udal liburutegian. Hori da, debako liburutegian. Eta hori aldatzeko borrokan aritu da herriko ama talde bat. Eta, aranon, 2 urteko borroka aldi eta gero, ez pentsao dela, hola, bitxio bidali, ez 2 urte hor egon da, odol eta izerdiz, odol gobernu jarrera aldatu, tonortu du, herritar guztiek, duten adina dutela, liburutegian sartzea dakatela. Ondo! Ondo! 2 urte inguruko borroka izan da, kostatu dinda, baina herriak irabazti dindu. Hemendik aurrera ez da diskriminazio horik egongo deban. Hori da, herriak irabazi du. Umeak tabernatan egon beharren hor sartuko dituzte eta hoteolariak lasai ibiliko gara. Eta hau soluzionatuta ez da diskriminazio egongo? Ja, ez dago diskriminazio horik deban. Behintzat, leku hortan. Beraz, hemendik aurreak umeak dituzten guztiak, hartu trena, junde bako liburutegira. Eta, dakago errekale hor, eta... gaztetxe sare hau bezalako gaztetxe santu bat, eta, por supuesto, horrenakau, beste espazio autogestionatu, libre eta irekia, debako liburutegi publikoa. Joder, liburutegi askea. Gure Plaza de Mayoko amen, borrokari esker. Bobby Sands, Irlandari holtzai handiak esan zuen bezala, gure bendekurik onena, izango da, gure seme alaben, irribarria. Eta hor demostratu dugu, borroka ez delaten. Hor gaude, debatik ez dira pasako. Eta semela bai honegarra egiten badute, imaginatu ez dutela nahi ligute egin nagoen. Adierazpen Libre, Montessori, Laura Pausini, eta guztiak. Hostia, leheno izen guztienek ezkin, eta orain Klipler, Bazeo, Bator. Ostra, hor, bai, Pausini nola zan? Laura Pausini. Hori pedagogo, pedagogo italiarra. Pedagogo italiarra. Eta Montessori, Cabroia. Hori, Cabroia o Cabroia. Pikler. Emakume gabe Cabroia da, ez? Emakume zan, ez? Euskaraz. Bai, euskaraz. Cabroniza, ose zela zemezo. Bai, egia da. Astopito. Eta hola xe. Hori Kika Monerze kontatzen du, bere mila historietetan Euskararen bueltan tala institutora junta baten batek... kontatu zuela irakasle batek, ikasle batek esan zula beste bati, esan zielo beste bati,
puta, cabronazo. Hola, erderaz, tola. Eta bestea, mesedes, euskeraz. Tonto la pico. Eta, hor Espainiak bat, Euskal Herria 0. Hor gaizki guaz. Ondo doazenak ikusitu, eske puto homo dira, puto homo entartean sartuta. Hemen batzutan futbol, atletikek ez dakize finala jokatzen duenean, o Espainia ez dakize, nola, ohitura dagoen pantalla erraldoietan kalean ikustea. Ez udalak edo dena dako jartitu, eta jende txabiltzen da. Hemendarrak, ikusizu, Zain ikusitu zu bideoak. A ver, ¿san beriz? Dakate kriston sana hiriburuan, dakate kriston plaza zarra, gainezka, alako pantalla erraldoia jarrita, eta ze ikusten ezien? Iranen bombazoak, Israelen gainean. Hori Yemenen. Partidoak bailitzan. Partidoak bailitzan. Dena gola, kaien alde. Osa, ez egon kontra, karo. Kau, beste kaldia. Bestaldean ez zuten ezea, baina... Ostra. Bai, Pantalla erraldoia jarritzit. Darkeriaren gora zarre, baina herrikoia. Ja. Eta masibua. Hoi bai, kontzert, reparazak ez du egiten, Ja, ez. Hostia, ez. Folklorizazioa eta... Hori zera, gerraren folklorizazioa? Osa, gerra fetitxe bihurtzea. Bai, mamma mia. Jode. Esan orain, Aiei eroriti zaienetik bombatxoren bat gainean, Zionista hauei. Apalduta daudela? Ez etuzte, apalduta daudela? Apalduta ez, baina, bueno... Gerra eta indarkeria giro honek sortzen du gauza raroak eragiten dizkik. Besteak beste, zu hor zaudenean zure telefonoi begira kaka egiten, eta ikusten dituzu hor irudi guztiak. Eta momentoren batean ikustu duzunean Israelgo auzoren bat, Tel Aviven, eta hola, zuntxitutan, momentu batean, nik onartu behar dut, barrutik etorri zitzaidela posaren antzeko zerbait. Zirrara moduko bat. Gero pasatzen dira segundu bat, ez da zezu, karo, ez dira gazako irudi antzekoak. Eta zezu, bestea ari da sufritzen, baina antzeko baldin bada, honek ez daka esanka ez bururik. Ari da botatzen, pepinazoren bat, norbaiti erortzen zara gehiago batearekin edo bestearekin, eta hola bizi duzu, futbol partidua bezala. Futbol partidua bezala. Hori da esaldi borobila. Hombre, baina Yemenen normalaz, Yemen Iranen aliatu da, eta ez tala, hemen adiaz pantalla jarri ezkero, bueno, hemen ez tekize... Hombre, aukeratu galba da bi partiden argi alerion artean jarri dago, ez? Aukeratu inbida, ja. Baina, misilako hori desbidatzen denean, eta oinatiko alde zerretik egaka datorrenean, ja ez dakit partida berdin ikusiko dute dugu. Nahi igual orain arte zirrara gehien sortu didan gerra, igual da oin Israel-Iran. Zirrara... Hola, barrutik, hola, ostra, Barrotoa? Esan dula, Hauze potoloa da. Bai, gazakoa beste zentzu baten da potoloagoa, dalako sarraski bat, ez? Baina oso desekilibratu da moan da, ez? Baina hau be desekilibratu dela pentsatzen dut, ez? Zatek Iranen gutxiu. Baina, bueno, ez dakit, eskalatu alduelako nik ez dakit noraino, ez? Eta orduan hostia, imaginatu, estatu batu sartu, Rusia, hemen kiston ziposti da sortu. Orduan, zirrara atorkizu, ona heldu zitekelakoan. Ez dauka, ona iritsi gabe ere, ja egiten dit, hola, zerbait egiten dit, ez dakit, zer. Baina, ona iristeren kontu hor dago, klaro. Noski. Bai, ze gu atzerien jenteak esatzen da hemen espainol eta horrela beste ditzen, baina gu, espainola gara, ez aztu espainola garela, eta, bueno... Bai, bitu. Bai, agian izen buru... Bai, ez gu espainola gara, ez aztu espainola garela. Nik behin eztabaida bat entzun nuen, bi pertsonen artean, ez? Eta batek beste esaten zion. Ke ponentu denei? Ez bi euskaldun, ez? Eta bata beste... Gu ez gara espainolak, eta beste esaten zion, bai, gu espainola gara, baina, en plan, deneian hori jartzen duelako, ez? Gu ez gara espainolak, eta orduan besteak. Ja, eta orduan, zu zergatik zaude independentzien alde. Gu ez bagara espainolak. Claro. Claro. Hombre, batek hitz egiten zuen legetik eta bestea bihotzetik. Ja, arrazoia eta bihotza, ez? Hori da. Hombre, a ver, nik espero dut... Gu superpotentzia emozional bat garelako. Egun baten hemen pepinazoak etortzen badira, kontuten eduko duten gu ez gara espainolak adiez. Ez horrek euskalduna dira eta Bilbon ez dugu bomba nuklearikotako. Hori ez da kontuten eduko duten,
Bueno, azteko Iranek bidalitako misil hoietako batzuk erori dira Haifan. Ze hori? Palestina... Bai. Herri bat. Bueno, Israelen menpe, dena da palestinarena, izan zen, baina, bueno, neko oximorona da hori. Baina, kasu honetan, desente bizi dira hor. Baina, bueno, asmatu zuten esportuan, eta portua Israelek kudeatzen dunez, pues, bueno, pues, ya. En fin. Por cierto, bakizu, arrokoan behitu nun, ez dakit nola, zein den munduan, delinkuentzia tasarik handiena duen estatua, venga. Inkesta. Estatua edo iria, estatua. Mierda. Vale, etorri zait. Esan daiteke? Esan behar duzue. Mexiko. Estatuatuak. Oso urrun. Venezuela. Are urrunago. Suiza. A ver, Bután esta seguro. O sea, Bután esta makillaren gatik ere ez. Europako la irritzo estatu zozoten bat. Krimenak esan duzu? Delinkuentzia tasa. Delinkuentzia zer da gauza ilegal. Norvegia. Ez biatu Vale. Finlandia edo. Ez baizea, Baizea. Hori ongizate estatu purua da. Baina. Bueno. Ez du. Bai. Vale, venga, kontinentea. Europa. Hostia. Boa. Gure alter egoa berria? Ez, vale. Ugandik urrun. Vatikanoa. Bai. Vatikanoa. Bai. Txisteri gabe, Ja. Gero ingo du txistea. Ja. Baina, txisteri gabe. Bai. Sortzireon lagun bizi dira hor. Erroldatuta. Eta batez beste, 500 delitu baino gehiago zehatzen dira urtean. Claro, baina estranjeroak egingo dute, ez? Claro, dira esatutena, claro, porque beste delituak ez dira kontatzen. Hori azteko. Itxabarruko. Urtero joaten milioika turisti indako larpur eta txikia dira. Ia krimen guztia, gaina San Pedro Plaza horretan egiten dira. San Pedro Plaza barruan gertatzen direnak. Txikikeriak dira. Txikikeriak dira, batez txikiak. Horrela. Bueno, hala. Ez dugula informatzen saio honetan, a ver, oin ze, datuekin gainera, informazio eta, no da, divertimendurako saioa galera mezkago, bendio. Bakizu zabaldu duen, eske daskat hemen, Bai, zuza pertsona oso aktuala, Lehen beti bitzen ginen hori beste gauzak, bero bitu, Kriston bero zarra dauke, Marra, bukatuko du, porque hau ez da... Bakizu zin dagoen... Trump. Bai, Trumpen gatik. Bai, baki zindan. Por cierto, gauza bat, ireki nezake parentesia, Trump aipatu ezula, zaudete, zue biok, Trumpen gatik, aurrekoan itzegin genuen pausuen inguruan. 5 pausotara zaudete zue biok, Trumpen gatik. Eta zu lauta. Ni lautara. Hori kontuetan, zimaz, hori aurrekoan batek esan zeniden, 3 esan zidan, 3 pausotara zegoen batek esan zidan. 3 pausota, Bai. Iro posota ondo do, Hostia, oso bertu, Jakin alda zubi nola da nori? Bai, beak ezagutzen du pertsona bat, ez? Salto bat. Bere izena da, enez gogoratzen, behan izena. Bueno, bat. Eta bere pertsona horren arreba, Hawaien bizi dena, eta dauka hola enpresa bat, ez dakit behan enpresa dena langilea de, baina hola pixka bat egazkin lineak eta antolatzen ditu hola oporrak eta holko mobidak, eta horrelako bidai antzeako baten Trump ezagutu zuen, eta gaur egun dia oso bertukoak, en plan Trump horra joaten danean, berakin egoten dara, eta horrako gauzak. Orduan, bueno, ez dakit, izan laiteke ez? Posible da. Bueno, ez dago eski bost. Bai. Bitu, bere gertu ez dagona, ikusi ez, bueno, ikusi seguro ez, porque ez duzu izango kontu bat sortuta, Truth Social, sare sozialean. Truth? Osea, Twitter baldin badaka kabuoldea, hau da, bueno, ez dakit, zer dagoen horren gainetik. Da, berak sortu zuen, berak berarentzat, bera bezalako entzat, zeinek? Twitter bat, Trump. Bai? Trumpek, bai, hola sortu zuen. Dela gutxi zabaldu du, Joe Biden, errobot bat dela. Baizea hi. Errobota dela. Beak. Eta zein zabaldu dau, Trumpek? Baizea hori zabaldu dau. 2008an esekutatu egin zutela, hile egin zutela, eta orain ikusten duguna robot bat dela. Ostia.
Hori beste erabiltzaile batek iatzizun, ze teoria hori badago, aurretik, badago. Badago. Nik gero zeta agertuago nago lako majaderia sinistetik, Bale, orduan... Kusten zaizu begira. Bai. Eta berak bertxiotu du, Trumpek bertxiotu du. Eta esaten zuen, zehazki, Joe Biden ez da asistitzen. 2008an esekutatu din zuten. Bidenen klonak eta arimarik eta adimenik gabeko entitate robotikoa dira ikusten duzuena. Eta demokratek ez dute gainera atzematen. Bai. Claro, hori da falta zen. Baina hortan gaude lagun. Hombre, a ver, berez koherentea da, biozan, oin mugitzen dabilenakin, gaur egongo eskuin berri honen inguruan, ez? Zuz ezagitz eskuineratzen, Tor? Ezagit hori sinistea eskuineratza izango litzake, bai. Ja, ez dakit. Robotikoa bai, holako gauza. Igual bai. Osa, nahi duzu sinistu. Bai, igual hori da asuntoa. Claro, puntazo bat izango zen, hor. Imaginatzen dut, ja barrutik Android la Terminator moduko Android bat barrutik eta... Imaginatu egia ala, eta ni hor joda estetiko, ez? Eta imaginatu benetan egia ala. Ni gehiago pentsatu gure nola bentiko prentxaurreko batean, eta V serian bezala, eta reptiliano bat izatea. Musker heroikoa. Bueno. Hola ez dakit, dia 50 minutora magu, eta 6 litro izerdi. Uda da. Bai, ondionez. Bihotzean. Bai, bihotzean uda. Eta ez dakit. Eta salean. Agian muskean ez dakit. Nesta hemen badago nondik mandanga komentatzeko, bueno. Tituloa? Lehen momentuetan aipatu dugu. Esaztu... Espainola garela. Vale. Bai. Hori horrekin lotutako zehose. Bai. Mako kontzertu euskainolak. Horia. Euskainolen mako kontzertuak. Euskainola joaten ez diren kontzertuak. Hori. Makro kontzertuak. En fin. Agur, esango da? Vale. Ose. Bai, iruko. Agian ez gaitzuliko, Inoiz. Hori da, noiz, baina jakinarazi, gauza horiek jakinarazi, entzulei. Jendeari. Txontxo, baina gauza bat. Bizizalean aitan, no? Gauza bat. Eta haure bai. Gauza bat. Bai. Hau utziko dugun egunean, programa hau. Utzi zer, egiteari? Bai, zela izango da. Ni hilda egongo naiz. Bai. Ni izango naiz Joe Biden. Bai. Orduan, ogro bezala, osea, eriotze arte. Hori da. Vale. Eta espero du, zuek ere ala izatea, ze bestela, erekurri klausulak. Vale. Ez que hor daude bi modu hau izteko. Edo berri txarraken formatua, edo glaukomaren formatua. Aha, ja. Despedida hundi bat, edo ez esan gabe. Glaukoma. Inoiz amaitzen ez den agur bat. Hori zeinena. Hori beste aukera bada, ez? Bagoaz, ari gara jute. Ja. Bueno, beste gauza utzi eta gero bueltatzea, baina hori aurrekoan idazten zuen, nola, Peritz, Anuel Peritzek, bueltatzen direna beti dira gizonak. Bueltatzen direnak eta maiz eta iziar? Hostia, mierda. Edo alaitzetan maite, edo laurak. Edo laurak. Vale. Atortxun. Orduan igual etzukon arrazoia, ez dakit. Ni pentsatzen arrazoia zukela. Vale, ez hor. Nagusiki bai, nagusiki lehen ere, gehiengo zirelako. Baina, bueno. Ez dizegun gazteari teoria izahorratu. Vale. Agur. Aio. Itzuliko gara. Venga, Merina. Noiz, jakinarazi. Nik ez dakit. Eta, Inez begiratu, ni turismo egitea noe, baina zezan hori bestelan erreputazioa. Noizoaz, ja. Urrengo azten. Zabateako. Bilabete. Seguro, bilabete? Bilabete oporretan? Zer. Bai. Gizki? Ez ez ondo, joder. Potruak egola altxatu behar du, Euskal Herria eta... Bueno, anekdota batzuk ekarriko juzuta. Formatu barko juzuta. Berez, a ber, opor bezala da, baina berez nire bakitzue lanea joango nizela berandu egin. Alde? Bai. Korrespontxan bezala. Euskal Herriaren mesedetan. Bai, hori da. Oso ondo. Oso ondo. Abetu turistifek gaztiaren aurkako kanta batekin, ez? Ondo, ez? Venga, ba. Merina Gris. Apai, ñoñosti arrentzat.
Zerke egiten zaitu gaiztua beti zorrotza.